Bai, hala iruditzen zait, eta ez dakite zote izan izango, ja, jendeak ba, asko ikusi duelako, eta orduan ez dakit, hotzago, izaten dala, kanera ez dakit, kontzertu, jende asko, kontzertu edo askotan, jende asko bildu ezkero, badirudi dala, ba, jendeak, beraien artean egoteko bidea dala, kontzertua entzutearena baino gehiago. Ez dakit, irutzen zaite publikoa, azken aldian eta oro har, ez da beti gertatzen eta ez da artista guztiekin gauza bera izango. Baina oro har, beste distantzi batekin entzuten duela jendeak kontzertuetan. Eta, bai, reakzioak praktikamente programatu, bai, jakinak dirala. Bai, txalo bat ataratzea, benetako txalo bat barrutik eta lauru oiu ataratzea gaur egun, zaila izaten da. Oso kontzertu gutxitan ikusten da benetako emozioa, komunikazioa.